gisa sortu da, preso eta iheslariak etxera ekarriko dituen herri mugimendua. Euskal Herrian hutsik dauden aulkiak betetzea da bere xedea. Zentzu honetan, helburu honekin bat egiten duten herritar guztiei espazio eraginkorrak eskaintzera gatoz, eremu ezberdinetatik eta konpromiso ezberdinekin, egina ahal honetan ahalik eta indar gehien batzeko. Hau, preso eta ieslarien etxeratzea ahalbidetu nahi duen herri mugimendua da. Herrira gehiengo zabal baten nahia antolatzera dator. Nahi hau mobilizazio bihurtzera, helburu hau egia izan dadin lan egitera. Askotariko herritarrak batu nahi ditugu, askotariko ekimenetan. Ekimen horien artean, elkartasun ekimena da gaur aurkeztera gatozena. Otsailaren 25ean Durangon burutuko duguna. Kalera Arrok elkartasun jaialdiaren lehenengo edizioa antolatu da, eta eskatxo bat azaltzea zein da jaialdi honek zikilua. Eta bere izena dekon moduan, elkartasuna gauzatzea da. Preso eta ieslari politikoekin elkartasuna gauzatzea. Azkeneko 2 urtetan, ikusi dugu Euskal Herrian organizazio politikorako urrats garrantzitsuak egon direla, baina alan gabe, ikusten dugu espetxe politikan urratsik egoten ez direla. Egoten diren urratsak mendekuan sakontzeko direla. Mendua, egoten ari direnak, ehuneko gehiengo baten izaten ari dira presoak gehiago urruntzeko, sufrimendua areagotzeko. Horrek, eramaten dozku, onartzera elkartasuna mantendu behar dela. Preso islariekin elkartasuna momentu honetan garrantzizko erraminta bat da herri honentzat. Eta ez bakarrik mantendu, baizik eta areagotu egin behar da. Eta hori da, Kalera Arrok elkartasun jaialdiaren helburu nagusia. Eta mabietan zabalduko ditu ateak, Kalera Arrokek, erakustazokan, erakustazokan horretan, eta hasiera baten, txaranga, kale animazioa, batukada, eta eskatxo bat, jai alai bat edo, eta musikatua beteko da gulea, ez? Ustean ordu batetan, esan dugun moduan, herrira mugimenduaren aurkezpena ingo zen, Bizkaiko herrira mugimenduaren aurkezpen ekitaldia, eta ostean, kale animazioarekin jarraituko zen, eta bazkaltzeko gunea zabalduko zen, bazkaltzeko gunea, ondoa montako dugu karpa baten emango da, eskola beleko bildotxak erreko dira, talotegia egongo da, bokadilloak, eta haur nagusi eta edade guztiko entzeko jatekoa egongo da. Ostean bostetan, utxituko da erakustazoka eta sarrerak hartzeko, rock kontzertua hasiko da. Karteletan da jakingo zuen modu, taldeak dira Ormin Paz, Betagarri, Vomito, Abeas Corpus, Descontrol, Cesate eta Bizardunak. Horre joko da goizaldeko 3 arte, eta ostean, plateruenan, Kizio taldearen erromeriarekin bukatuko da jaialdia.